Gure gaurko gonbidatua zein den esatea gustatuko litzaidake, baina esan ezin, ez dakit. Agian harri jasotzailea, agian artista, sukaldaria, ez dakit, gustatuko litzaiten, baina esan ezin. Dagoeneko esan dizuet zein etorriko dan, baina ez zarete konturatu. Esan ezin. Zein datorren? Esan ezin. Esan dizuet. Esan ezin. Ba, hemen txera initzan esan ezin da esaten nahi nitzan, baino hemen txetakau esan ezineko sortzailea eta abeslaria. Kaixo, Janire, zer moduz? Ba, eso vas ondo, placerra. Dena ondo, plazerra guria, zuen benizatia. Bueno, diska eta guzti torri zea, labetik atea berria. Bai, disko berri erretratu bat atera duela gutxi, eta oso pozizio mena. Erretratu bat da diskan izena, ez da? Hori da. Zenbat abesti topatuko ditugu bertan? 10 kanta daude. 10 kantu, baten bajoko zu? Bai, gero bukaeran joko dugu. Irrikitan gaude, oso ondo. Bueno, gizue gau, San Valentin egun handia da, eta trufatxo batzuk ingo ditugu, eta nola ez pixka bereziak, batzuk marrubikin bilduta, eta bestiak ikusko zue, kiri bilduta, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Janire, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ebiliko gehan, desente osagai gaudeta maiganean, bale? Zer muzibilte zea zukaldian? Bueno, nik bere garaian nire gurasoak eta nire amonak bereziki sortua izan zala jatetxe bat izan zuten, eta ni biltzen nintzen pixkat. Ondo, laguntzen ondo. Gozogintza egiten zenun, gozogintza pixkat? Amona zan bereziki, laguntze genion, baina bueno. Beira egongo alda. Bai, bai. Bueno, haber baleko egiten deun, nola izena du? Lourdes. Lourdes, muixo handi bat. Bueno, elkarrekin ingo deuna da, esan deun bezala, trufatxo batzuk, eta kasu untan ingo ditugu, marrubi ja beteko dugu trufakin. Ingo dugu, erditik amostu, txuri hauken du, eta zulotxo bat ingo dio, eta bertan sartuko dugu trufa, eta gero beste marrubia txapela bezala jarriko jo. Eta trufa horieteko, ganaix bat inbiar da, eta horieteko ingo deuna da. Puria, marrubiana, ondo berotu, ondo berotzen handian, irekiten hasten danean, jaia zutatik kanpo, botako jo. Ospina, dakauna modena ospina, eta horrei gero ingo dio nahi baitare zutatik kanpo bere beruakin, txokolate beltza botako dio, eta hoi urtutzen danean ingo deuna da gurinakin krematu. Eta hoi ganaxa, ostutzen utziko deu, eta gero ingo dituguna da marrubilak bete. Bale, eta hoi izangoa trufatxo bat. Eta gero jungoa beste trufa baten bila, borobilak ingo ditugula, hola kiribilak, zera Filipinuan antzekuak, eta ingo deuna da, lehendabizi, hemen dakau, pralinia, txokolate txurila, eta hau da, masustan hautza, liofilizatua. Eta ingo deuna da, berotu txokolatia, gero ingo deuna da, pralinia nastu, eta baitare hautz hori. Dena nastuko deu, eta jarriko deu hemen oinarrian. Beteko deu erdiraino. Eta gero beteko deu beste ganaiz batekin goraino. Hemen dakau txokolate txurila, dakau glukosa, nata eta kakaoan manteka. Ingo deuna da hemen, nata glukosakin berotu, geo, krematu, txokolate txurillakin eta mantekakin, eta ganax hori bai utziko dugu iten, eta botako dugu molden besteen gainea. Lehen da bizi hau inberko dugu, ostutzen utzi, eta gero bigarren urratza izangoa. Eta hirugarren urratza ingo deuna da, napatu, gainetik txokolatia botako jo. Txokolatia, kasu honetan hemen dakau kolorante gorrilla, dakau txokolate txurilla, manteka, baino marian urtuko ditugu, kolorante bota, eta jostorraz batukin hauek garrapatuko ditugu, bertan sartu, eta txukun utzi. Bale? Erki. Bueno, eta hau esan da, lana eman berdio. Eta lana emateko, hasiko gana bitu. Marrubitxo hauek, txukundingo izkiazuk eo ganaxo izartzeko barroa, bale? Ingozuna da, bitu, bat ingozuna da zu proba, erraz. Ingozuna da, haukenduko jo, horrelaxe, pixka gehiore bai txuria desente balin badaka, eta kuidoikan, eta gero ingotuguna da, erdibitu. Eta bain, erdibitzen deunean, gio barruan desente sartzeko, hemen dazkat, bi bolatxok ateatzeko. Ez dakit, haunditza ni uste eta rapatuko gula, Haunditza gintzen badeu, ganaizki jo sartuko zaigu, eta goxoko gelditukoa. Ingo deuna da, horrelaken du, txukun, birrindu gabe, eta hemen gero ingo deuna da, sartu, bale? Bale. Eta hau, jan, nahazu, bale? Hor gorde eta gero jango ditugu, bale? Bale, oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta nik,
Ganaxa garriko martxan. Eta aldi berian mingaina eman berdeo, Erki. Vale. Bueno, kontatu iguzu, noiz kaleratu ezu, noiz atea da labetikan zuen diska berri hau? Bueno, aurreko urtean atea zen, 2023ko azaroan 24an atea genuen. Vale. Eta hori urte hortan bertan grabatu genuen udanan ibilinan Oiartzungo Lezoti estudioan grabatzen, eta oso gustora poliki bagoaz, segia lehenengo kontzertukin. Eta bueno, gustora. Gustora, ondo. 10 kanta esan dezu daudela, zer topatuko dugu kanta horien artean? Ba, nik esan dut dela diskoat oso orainekoa eta oso momentukoa. Eta bizkat tituloa gogorak arreta erretratu bat badala nolabait, momentu hortan ere inguruan gertatzen izan gauza hoiei erretratu bat egiteko saiakera bat. Vale. Eta orduan dela diskoa nahiko, esango nuke entzule asko, topatu dezaketela igual bere burua eta bere eguneroko problematik asko topatu ditzakela kantu hauetan. Vale, adibidez, a ber, jakiteko gutxo bera. Zakit, adibidez, oraindik kantuan dala lehenengo atera genuna itzaiten do pixkat, hausten gehan momentu horietaz ez, eta uste bizitzan, lehenago do beranduago denok hautsi gehala noiz behit, eta egoera hortan, saiatu gehala gauzak alik eta ondoen iten, baina, askotan, ez ditugule igual guztiz ondo ere egin, ez? Eta, olako momentuetan ere, ze zalanta sortzen zezkigun, eta ze jarrera izaten ditugun, adibidez, hori izan daiteke kanta bat. Euskat, gure inguruan gertatzen dan, gure privilegioetatik ere... Ingurutetik harrapatu dituzu, o gehien batzuk pasatako bizipenak diare bai, edo... Ez, kasu honetan da gehiago ingurura begira. Lehenengo diskoan bai adibidez nini gola igual oso presente, eta baiziala bizipen oso pertsonalak, eta kasu honetan esango nuke ez. Badala gehiago kanpora begira, eta ez nagoela igual hain zentroan ni. Ados. Bikain, zenbat zaudete taldean? Bakizu zehala sortzailetako bat, zaudela hor buru belarri, baino zenekin gehiago zaude elkarrekin lanian, no? Denok ibiltzen geha, egia da, ni bakarrik hasi nintzala proiektuakin, bere garaian Uriol Floresek lagundu zian, eta beak, bizitzen gauzakatik bere jaiotorrira bueltatu behar izan zen Kataluniara, eta hor ja bai ikusi nun zuzenekotara eramateko, bai behar nula hor talde bat, eta jendea behar nula, eta hor hasi nintzen jende bila, eta topatu nituen garai hartan, argi baterian Inigo teklatuan eta Jerai gitarran, baina gero egia da azkeneko diskora begira, Jeraiek talde utzi behar izan dola baita ere, eta sartu dala Imanol. Eta, egia esan denekin, eta pixkat lehenengo diskoetik bigarren gona ere, nabaritzen da aldaketa hori musikalki ere, ja kantu hauetan sorkuntzan prozesuan ere badagola talde bat atzetik, ez nagola ni bakarrik. Eta uste kantak entzunda ere eta diskoa entzunda ere nabaritzen dela, ja badala, eta badiela kanta batzuk, taldetikan sortuak izan dianak, eta grabatu baino lehen ere hor, egon dela ja talde bat, kantu horien produkzioan eta lanketan. Nola egiten dezu, adibidez, zuzea sortzailea, nondik aztezea, letratik aztezea, gero behaiekin biltzezea eta dena boro biltzen dezu, nola kudeatzen dezu hori? Bai, normalen ni beti ideia nagusianik eramaten dut etxetik ja landuta, eta hor kanta bakoitzan arabera, ez dakit. Nik eda banaiz oso pertsonat, ez dakit. Asko garraitzen diena sentsazioei, ez beste igual, ez nahi musikari oso tekniko bat, nik ez dauzkatik askuntza musikal gehiegi. Eta orduan nire kasun gehienetan beti gitarra eskuan eta melodian bat edo letraren bat dauketela hor buruan, eta inkluso kanta asko igual dena batera. Doinua bai izaten da lehen da biziko urratza, o nola izaten dia urratza? Askotan igual bai, baina gero askotan igual dena bi gauza batera. Igual akordo batzuk jotzen hasi, letra bat etorri burura, oesten hasi eta grabatu eta hortxe dago igual askotan kantua bera, así que... Gero, segun, kanta bakoitzako dauka bere prozesua, eta batzukin igual kanta bat igual aste beten ja bukatu dezu, eta beste batekin igual hor daramatzen irudia bete bueltaka, eta ez da teratzen. Eta uste zunien bukatu eta donian, berriro eraman zeara, ensaioa, eta venga, beste liada bat. Normalen, ensaioa eramat ditut, eta hor igual bai ikusten dugu, instrumentu bakoitzak ere zeleku euki dezaken, eta poliki denen artean juten geha. Kantua osatzen. Ikusi zu hemen ganaxa CR6 deun, ikusi zu, ganaxa bat ondo indada honian diten du brillatu eta lixo geratzea. Eta hori lortzeko, askotan, eskuakin ez da nahikoa izaten. Eta zeiten deun, behitu, Ja, gurina sartu diot, ganaxa indada ho, baina bani joa eundoko brilluan bila. Eta hori nola lortuko deu? Ikusiko zue. Ingo detena da bertan guain. Sartu birringailua, eta fin jungo naiz, eta ordu ningoa ligatu oso ondo, eta sortuko da, ganaix bat, fina, brillantia, eta xamurra hauian, eta gero erabiliko dugu marroi betetzeko. Garrantzitsua izatena ganaxan garaian, hau sartzen badeu barruan sartu, eta barruan eman. Hola iten badeu, eta aizia sartzen azten bada,
gaizki. Orduan ez da infina gelditzen, eta geho gainea ez da inbrillante eta goxua gelditzen. Barruan gelditu, eta lasai-lasai beha junber dutena harrapatzen. Bale, hau listoak hau, marrubiak listo azkazu, ezta? Bale, ingo dituzuna da behitu. Latertxo hontan jarri prestatu dituzunak, eta gainuntzekoa bol hortan jarri, eta sartuko deu. Behitu, hasi da ja beha harrapatzen dena, eta inspirazioa, errez etortze zaizkizu edo... Nik uste dela, segun baitare momentua igual, ez? Eta askotan igual esaten zu, disko bat burun daukat, kantak iten hasiko naiz, eta igual orduntxe daukerrena, ez? Hortan pentsatzen jartzen zeanen gehiagire, bai. Eta igual, buelta gehiagi emateizkezunen eta gehiagi jartzen zeanen ere igual... Eta ez diateatzen. Eta askotan igual, igual etzaude etxen, etzaude hortan pentsatzen, eta ez dakit, erosketak iten, o lo que sea. Eta igual zerbait burura etorri, eta korrik aldein handikan, ze grabatu behar bezu ez dakit zer aztu baino lehen. Eta nola moldatzen dezu hori? Grabatu iten dezu, apuntatu iten dezu, porque nire holako gauza gertatzen zeki, eta igual, erresetau, eta pastela, oin behar dut, ze gauza hona, eta gero, astu, ez zaitana. Etxe egizteako, astu. Gaur egun nik uste aukera, egun mobilekin ere kalentza dolari grabatu, Eta zerbait apuntatu, zerbait hartu, eta... Bai, hau txagaintza grabatu melodia bat iten, zerbait ola importantea balin bada, melodia bat ola kantai, zea emango jona, hasiera emango jona igual, bai, kalen bazaude bat nunbaitea junda, grabatu, eta gero gedan normalen beti etxen erosona sortzetela, baina, txutikan kanpo harrapatze bat zaiture, moldatu behar. Moldatu behar. Eta, azte zeanian melodia hori iten, abesti hori pentsatzen, hasieratik bukaeraino, azte zeanian no bakizu bat kantu guztitaka estrofa bat hori hor barruan gehatzen zaizuna ez dakit hori dan garrantzitsuena, o ipuntxo hori hasieratik bukaeraino ondo lotu behar dan, edo... Nik uste hori dela baita kantaren arabera, igual askotan goitikan bera lehenengo nateatzen zaizu ideia bat, gero garatu behar dana noski. Eta gero askotan igual bakarrekan zatitxo bat, eta gero igual zati hori zerrek segi behar dion ondo pentsatu behar dezu, edo... Da nik uste momentuan arabera gauza asko, eta ni baina naiz pertsona bat bereziki jarraitzen diona sentsazioa, eta igual gaur ez balin bada eguna, ez eguna, ez? Askotan igual idea bat grabatzen dezu urrengo egunen entzuntu esatizu jo, ez? Egarrain nun, ez da? Egia esan, ze gauza erradan gero, behin lortzen desunean zerbait ez dut, behin, hau lortuet eta japani jo honekin aurrea, ez da? Bai, kanta bat bukatzezunen egia esan da sentsazio, eta bereziki igual buelta asko eman dizkiozun kanta bat balin bada, nigoatzen naiz aipatueten oraindik kanta honekin, nahiko bukaera azkeneko kantatako bat izan zen sortu genuna diskorako, eta faltazon zerbait, eta izan zen estribioko arpegiadore moduko bat, eta hori deskubritu nuen esan zen, hemen txedo kanta, kanta bat da detaile horietan. Eta gero lagunena jote zenean da zapustu itezu, de repente, ni hori guakizten arrez eta hendek, anaia, poratu eta... Eta mi kaguela, amazionak bostila bete hau buelta bat emateko nahi da. Hori zaspuzte izue, oseiten dizuela. Nire kasun kanta honekin kontrako agertatu zen, beste jera asko gustatu zitzaien. Ona. Baina bai, kontrako agertatzen denen ere gero bajoiak getatzen dira. Baina, bueno, huelta astea, eta ekin eurra, eta ateakoa. Bueno, hemen indeuna da behitu, txokolatia ondo urtu, bota dieuna da pralinia, urrana, eta guain bani joan, frambuesa liofilizatuakin. Dena botako jau barroa, ondo naztuko deu, eta hau mangatxo batian sartuko deu. Mangatxo batian sartu ostian, ingo deuna da moldetxo hiek bete, esan deun bezala, erdiraino, erdiraino beteko ditugu, eta gero ingo deu, ja, hozgailuan sartu, izozgailuan igualo beto, gorra gelditzeko, zeatik inbiar deuna da, gio urrengo urratzain. Hemen, inberdetena da, haunean jarri, eta janire, ze osagai euki behar ditu abesti batek, zu guztua gelditzeko. Galera zaila da. Nik uste bereziki benetako kanta bat izan behar dela. Hau da, zure ure ikusi behar dezula hor, eta topatu behar zehala musikalki eta pertsonalki ere hor. Sentitu behar dezula zure zerbait. Hau da, ez dakit, ez dela izan behar. Entzutena izan zerbait eta ez dezula zure burua topatzen. Pentsatzen bestiantzako dela, ez da? Hori da, bai. Bai, nik uste importantena dela kanta bat entzun eta sentitzea zu hortza duela eta benetan zuk indako zerbait dela. Eta ez dela inorretorri hemendikan eta derrepente sartu ditu ez dakitze gauza eta ez dakit zure eskutatik eta zure barrutik atera dan zerbait sentitu. Eta gero goltzatea eta benetan goxatzeko, ez da? Eta jendia identifikera ikusteko hori, ez da? Hoi sentitu arazteko. Ona. Bueno, hau ingo deuna da, hemen txe, esan dizuten bezala, zulua beti txikila inbiar da. Zergatikan? Gio badolako ondillo itia, txikikila balin bada. Baina ondik jaiten bade, eta azten bagia dantzan, eta alde bat iti beste aguten bazaigu, gio ja beste manga bat bihar du. Ordu niten detena nik hemen da, zulo txiki bat, vale? Eta gero, pixkat indarge join bihar bada, ez da zer gertatzen. Ondo zapaldu, horrela, txak,
eta listo. Eta betu, ingo deuna pixka bakarri bota, gero bestia bota behar diotare bai. Botako jo pixkat, eta gero, pixka botatzen dionean, hau, ostu baino lehenuo, bere leku hartzeko, behitu, golpe batzuk eman behar zaizkio. Kustezu nola lau-laua gelditzean, hori da garrantzitsua, bestela gaina aparte, ez bakarrikan lau-laua gelditzia, baizik eta burbuila gelditzen dira. Eta garrantzitsua da golpetxo batzuk ematia, dena fin-fin, behi-behian gelditzeko, geho indeun molde txukun-txukun ateatzeko. Eta behitu, behitu ze garrantzitsua da, zatik ikustezu nola dauden, ez da? Baiten dut vibrazio txiki bat, eta behitu ze ondo gelditzen dira. Bueno, geratuko nahi zaue bukatzen, ostutzea sartuko ditugu, eta bitartean erreportai bat ikustea jungo gara, bale? Eta nola, egun berezi badan, nola ez, erreportaia, leku berezi baten ingo dugu. Jungo gea Edari Bilbaura, eta ingo dugu koktel bat gaur San Valentin dalako. Guazen bertara. Kaixo, Joseba, zer moduz? Hemen naizue berriro, Manu Iturregi, Bilbotik, eta gaur, hobeto ezagutuko dugu gure proiektu berria, Edari. Edari, Liquid Room, jarri diogu subtituloa. Edari, espazio bat da, edarien munduan murgiltzeko. Orduan, daukaguz ikastaroak, dauzkaguz tailerrak, bai profesionalentzat, bai partikularrentzat, eta ideia da, bai whisky, enologia, garagardoen munduan murgiltzeko, kata, maridaje eta esperientzia ezberdinak antolatzea, eta hemen horri buruz ikasteko aukera izan. Gure proiektua pasada maiatzan sortu zen eta 3 bazkidega da. Elena Uriguen, Despiertatu Sentidos daukan enpresa bat, eta bera sumiller da. Álvaro Fernández, Damula de Moscú kokteleriakoa, eta ni neu, Manu Iturregi, Residencekoa, eta gure ideia izan zen, edarien mundua tabernatik ateratzea, espazio berezi bat ematea hemen Bilbon, jendeak edariak gastronomi parte bat bezala, ja pentsatzen hastea. Nire ardura edarien destilatuen mundua da. Ikastaroetan parte hori irakasten dut, eta gero partikularrentzat antolatzen ditugu whisky dastaketak, bai whiskyaren mundua hobeto ezagutzeko, eta bai whisky eta janaria uztartzeko ere bai. Aurkeztuko dizuet nire tresnak. Hemen daukagu kokteleriarako tresneri mordoa, eta hau erabilko dugu gure koktelak prestatzen. Eta hartuko ditugu gure tresnak, Continental Sour bat egiteko. Hemen daukagu jigerra, daukagu prestatuta gure shakerra, strainer pare bat, oiaratxoa, eta honekin hasiko gara gure koktel klasikoa, baina hemengo produktuekin egindakoa prestatzen. Aintzinako koktel bat da, guk berreskuratu dugu izen originala, orain ezagutzen da New York Sour bezala, da whisky sour familiakoa. Orduan, lehenik eta behin, jarriko dugu izotz pizka bat gure edalontzian. Hau bakarrik da, edalontzia posten hasteko. Hasiko gara arroltzaren zuringoarekin, honek testura emango digu gure koktelari. Zentilitro eta erdi, azukre likidoa, zentilitro eta erdi berez, eta limoi zukua, 3 zentilitro. Limoiak, berangoak, nire gurasoen arbolatik hartuta. Eta orain gure whiskia, dala whisky euskalduna da, proiektu bat Basmuseinersen destileriakoa eta Chicagoko destileria baten artean. Orduan da transatlantikoa, 6 zentilitro. Aurrez, izotz gabe egingo dugu shake, testura eta emulsio hori lortzeko. Orduan, nahazketa hau lortzeko egin behar dugu mugimendu luzea. Hemen ja emulsioa lortu dugu eta izotza botako dugu. Orain ja, nahaztu eta oztu. Hemendik izotza kendu, badaukagu gure basua hotz. Amaituko dugu, ikusten duzuenez egin dugu espumatxo hori, eta hemen gainean egingo dugu float deritzona,
eta gure txakolin beltza, botako dugu, eta begira zelako kolore eta nasketa. Espero dut gaur prestatu dugun koktel hau, Continental Sourra, gustokoa izatea, eta hemen edari Bilbotik, agur, eta topa. Ona, Manu, ona, ze koktelin digu, Ogarra, bai. Pero ja baina, Jope. Bai, dastatzeko gagatu nahi zirrikitan, baina egun berezi bat izan beharko, sustantzia zion, Bueno, besarka da hondi bat, jarraitu goxatu erazten denoi, eta ikuste zaikirire goxatzen dekela. Besarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraitu behar dugu, indetena da, hemen indituten kiribil txikioiek erdila ja izostea sartu ditut, eta ingotena da beste ganax erdila, bale? Ingotena da guain, esne gaina glukosakin berotu, eta gero ligatu, ingotena da txokolate txurila eta mantekakin. Eta zuk, hemen nindeun ganaxa, ja ostu zaigula, bakizu telebista magia iteula, ingozuna da, mangatxo baten sartuko zu, hemen txe, behitu, lehen hori hau erabilita, oso komodo da, bakarrikan gaudenian gehien bat. Zatik, bestela batek heldu behar dizugula bestiak sartu aliteko. Eta orduan, hau sartzen dut barroaka, sartzen dugu barruan, eta gero ja, honei guelta ematen jot, eta hemen jutezea sartzen dena, bale? Sartzen dezut dena hemen, eta hasiko zea marrubi betetzen, bale? Beteko zu erdi bat, beteko dugu beste erdila, gero itxingo dugu, eta horrela jarriko ditugu, bale? Hori izangoa trufetako bat, bale? Oso. Venga, mingaina bat emango izuto beto sartuko dena horre, ezta? Tori mingaina, hemen esne gaina jarriko dugu, oso ondo, glukosa pixkate bai, eta txokolate gero ja ganaxaiteko hemen jarriko du. Behin irekiten danean, bertara bota, eta gero hemen suabe, bira eta bira. Bale, ba. Bueno, eta taldekidei, eta zuri, estilo berdinak inibiltzezate, horri biltzezate honei hau sartu berdiogo, pixka kaina gehiago, pixka lasaio, pixka medoigo, nola biltzezate? Ba, esango nuke denok nahiko bat iten deula estiloi dagokionez, gero bakoitzako baditu, gustoetatik aragero, eta baditugu igual diferentzia batzuk, edo. Baina, uste denok ere badakigula nolabait ni hasi nintzanen edo pixkat musikalkieren ninun kokatzen itzan, oraindik ere, uste evoluzionatzen goazela baita ere denok, eta aldatzen diela gure referentzia musikalak eta bat eta beste. Baina bai, denok uste adostasun desente izaten deula, eta ulertzen dugula igual, askotan igual kantu bat entzun, eta denok ere nahiko ikusten dugu, nahiko sentitzen dugu kanta bat nora joan behar dan. Igual lehenengo melodiakin edo igual ikusten duzu, kanta hau izan behar da bizkal lasaiagoa, edo seguntze kontatu nahi dezun ere aldatzen da hori, baina hain goza zego eukiola arazo berezirik estiloa dagokionez, eta ondo moldatzekera. Heldu horrei. Eta zesan behar nizun. Ze estilo topatuko dugu? Badakit gaurko musikerei ez da izuela gustatzen etiketei jartzia, baina ibiliko zeatez zeo zerren inguruan, ez da? Ba, esan ezin pop musikan bueltan kokatzen dut nik, ero, ediskontan nahi ez baditu igual kanta batzuk ez elektronika, baina elektronikaren elementu batzuk badituztenak, eta hortikan igual gertuxiago edo gerturatu gehanak modu batera dugu estera guk ere nahi gendulako eta ikusi nahi gendulako ere, ea zemuz hortan, eta azkenen eroso sentiten zehalako ere, eta guztara ditzen gehalako ere saltxatan. Baina, esango nuke badala nahiko musika intimista orokorren, nahiko soia popa iten dugu, eta uste dut berezitasunetako bat badala pixkat, kantuetan badagola alako malenkonia edo igual tristura ere bai puntu batzutan, baina hori edola da, eta batzutan ere uste. Tanetik izan behar da, bai, eta batzuk ere maritugu kanta tristeak. Hala, ondo. Bueno, eta zure erreferentiak zin izan dira musika munduan? Jo, hau behitu, truko bat emango izute hori lasai. Hau ingo duguna da guain, koapilo bat atzeaka eskuteko. Atzeaka estrenoen eskutia hori, seguru, ez da? Bale, eta gero, errexu biltzeko, askotan ibiltzen geanian, hemen goitikan indarraiten, indar pilo bat inbiar zaio. Orduan iten deuna da, hemen, leheno bezala, txikila hobeto ondila baino, vale? Eta gero, iten deuna da, hemen goitikan hartzen badeu, ehundoko indarra inbiar da. Orduan, erdibidetik hartu, eta ingozuna da, erdibidetikan, ja, hau, hola egin, bate. Lasai, txiak, bale? Eta gero, hola, dena betetzen dituzunean, elkartu, eta hemen jarriko ditugu tentela. Bale? Oso ondo. Bueno, moztu izut eta, referentiak, zein dia orduan. Ba, nire garaian nik asko entzuten itun, adibidez, hemen gaina Donostia radiala, Lauro bat taldea, Lain musika taldea, Bilabonatarrak. Ni beti esan izan dut, izan diela nolabait bi taldea, musikalki ere, nire bizita bizkat aldatu zutenak, eta askotan guztet kantak iten ditugula bere garaian gu entzule izan gehalako.
eta, bueno, nolabait zure bizitza aldatu dutelako kanta batzuk, ez? Eta, bueno, haien kantuek kasu honetan bai aldatu zutela nire bizitza eta lagundu ziatela nire bizitzako momentu eta etapa diferentetan. Eta izan dira nire referente, gero bai, bueno, gero ere, perspektiba ere haunditzen zoaz, eta, ez dakit, gaur egun, ez dakit, niretzako adidez Sara Zozoia referente garbioa da, Olaia Intziarte bera ere, bueno, Kainakintakoak erala ere, hor ere Olat Salvador bat, adibidez, eta, bueno, badaude hor artista asko, azken aldin, niretzako musikalki leku berezi bat izan dutenak nire bizitzan, eta uste, bakoitzak ere badula bere tokea edo, eta berezik gustatzen zait hori, ez? Artista bat entzuten dezunean badakizula bera dela, ez? Eta nik uste importantea dela, norbait entzuten dezunean jakitea pertsona hori dela. Identifikatu, ez da? Gaina leku batea eramate izu ere bai, edo... Bai, ona. Bueno, hemen, goaz, txirreki txarraka, Hau irekin dite bai, nahi nuen baino marian jarri, baina hau irekiten dakat, ingo deuna dau bertara bota, eta goxatzen hasi. Eta zu, ja nire, betidanik konposatu ezu, txiki-txikitatik nola izan zian zure musika munduan lehendabiziko urratzak? Bake ba, ni nahiko, ezakit zenbat urte izango nitu, baina musika eskolara apuntatu nintzen hor dizin, eta hor 5 urte egiten dira solfeo lehenengo, eta bueno, urte horietan zehar, gero egiten duzu aukera dago instrumentua aukeratzeko. Eta bueno, nire kasun, lehenengo aldiz instrumentua aukeratzeko garaian, bueno, plaza gutxi zeuden, eta tuba edo biolontxeloa bakarrikan euskan aukera bezala. Eta, bueno, garai hortan, berez, bitako batek eta etzian bereziki atentzioa deitzen. Ez da batez bestiak. Ez, baina, bueno, biolontxeloa aukeratu nun, ze horrek aukera ematen zizun, bigarren urtera begira plazak libratu ala nahi zenun hori edo aukeratzeko. Eta hor du norbaia bigarren urtean gitarrako klasetara puntatu nintzala. Kariño hartu zenion biolontxeluai? Ba, kariño, guain, enunke jakingo ezer jotzen, Ez, eta guain ez dakizu jotzen, Biolontxeloa ez, keba. Eta hor ja bai aukeratu nun gitarra. Eta badara urte pila bat. Eta ez dakit da instrumentu bat oso zurekin doana, ez? Inkluso garen igual kantu batzutan gitarra alde bat ere utzi behar detenen kosta egiten zaitela. Da bihurtu da ez dakit ba... Osa, zure herramienta ba, no? Guretzako mantala bezala, ez da? Mantali gabe ezin dela zukaldatu. Gainera matea bakarrik handa, oso importantea niretzako, eta nire lehenengo kantu gitarra batetik sortu diazkenen, eta orain dikan ere askotan niri kanta bat sortu, eta inkluso igual kantua bukatuta ikusi, eta gustatzen gitarra hartu, eta hasiera hartara edo bueltatzea. Bueno, zure kontzertu batean, holtza batean, zuri gitarrakin ikusiko zaitugu, ze gauza gehiago topatuko dugu, bertan, zenbait instrumentu topatuko ditugu? Ba, bateria bat, harri egoten dela hor gainan baten, gero Imanolek gitarra jotzen du, eta Inigo dauko pixkat polifazetiko dena egiten dola, teklatuan egoten da, baina teklatuakin kasu honetan sinteak, pianoak, eta bajuak ere denak hiruak egiten ditu, eta bueno, gero gehien txunako baina hasiga pixkat behartu ditut ja nik ere koroak egitera, eta nik bakarrik ezabesteko, eta bueno, hori biltzen. Launtzeko pixkat hori da, bai. Vale, eta korok zein nahi tokatzen zaioitia, edo zein ere bai, edo... Ba, Inigo egiten ditu bereziki, baina, bueno, bain hasiga ja kontzertu berreltarako eta proposatu diet nik, eta bueno, modu honen hartu dute behintzat, ba, bai Imanol eta bai Harri ere, animatzen dian abesten astera, eta horri biltzen, geha bain hasiga kontzertuekin ja, eta gustora gabiltz. Bueno, ondo, eta orduan, eta nola dator udaberri ja? Oparu aldator, kontzertu asko aldazkazu eitxita edo izten aizeate, edo nola dijo panorama? Bueno, hor gabiltza, hola, erresa izaten. Justo igande honetan jotzen dugu Legorretako antzokian. Eta gero, bueno, martxoan hor badago ja bat lotuta guandikan ezakitela esan daiteke, no esan ezin. Ez, ondo, ez da gutxi, guain otzaldian da martxoan da gauza lotzen nahi bazatek, ondo zoazte. Eta bai, poliki, bai. Batzuk eman genitun ja disko atera eta urrengo hilabetetan, da, bueno, bain hor gabiltza. Ba, bueno, batzuk ja erdi izten, eta bueno, otxaian badegu bat, martxoan beste bat ere bai, maiatzan ere bai lotuta ere bai ditugu ja batzuk. Jope, eta, bueno, gustora, ez da gutxi guretzako, ba, bueno... Ez da gutxi, ez, hasi berria gea, bueno, gira denbora pixka badara matela, baina, bueno, ez da proiektu bat ola bereziki denbora asko dara maguna, eta gustora gaude. Eta zuei, nun gustatzen zaizu gehiago jotzia? Holtza honditan, ez dakit, gaztetxetan, tabernetan, kalian... Guri denetik egia da, bueno, deitzen diguten lekuta guten gara gu. Eta beti oso eskertuta egia. Egia da guretzako musikalki ere igual gure estiloagatikan nahi bereziki areto txikiak asko gustatzen zaizkitela. Baina, bueno, denetik, gaztetxetan ere oso gustora jotzen dugu. Baina normalean beti dira, bueno, aukera gehien igual eskaintza dituzten espazioak ere. Eta gehienetan igual hasi berria zeanen eta aukera asko zituzunen,
Ba, igual olako leku txikietan Eldu bihaztaioetan nahi esaten goe, ez da? Ematen zaio leku gehien olako proiektuei, eta esan, guk espazio diferentetan oso gustora gotzen du, baina ni bereziki, bai maite ditut areto txikiak. Areto txikita parian sentitzen dezula, eta hori feedbacka esatean hori ondo sentituta, ez da? Eta gero ni ere, leku oso handietan ere ikusten izela pixka galduta guain. Bai, ez da? Eskertzen detola, ez dakit. Bueno, etorko ja, lasai hartu, ganire. Hau ingo deuna da, berriro ostutzea pasa, bale? Gero behin otzotza da honian, gero ingo deuna da, esan duen bezala, indin berdeu bainotxo hori, txokolate txurillana hortako atetela hau, jarriko hemen epeltzen, ur pixkatekin azpilan, bale? Eta bagoaz. Hau urtuko hemen txokolate hori kolorantekin, eta jungo geha erreportaje bat ikustea, zean hori naino, ikusiko zuen zuaitze txiak daude, ikusiko zuen zen leku beharrak bertan loin, gaua pasa, eona ez zuen eiteko. Guazen bertara. Egunon Joseba, nire izena Ziortza da, eta gaur Zeanurira etorri zara, zuaitzetxeak ezagutzera. Ongi etorri. Proiektu hau gutxi gora bera orain dela 10 urte jaio zen, eta apurtxo bat naturarekin izandako konexiotik jaiotako proiektua da. Zuaitzetxeak, zuaitzetan eraikitako etxolak die. Umetan beti jolastu nahi izen dugu zen etxola hoiek. Gure etxolak material jasangarrize eraikita daude, beti ere ingurumena zainduta eta zuaitza kontutan hartuta. Ikerketa berezi bat egiten da, zuaitza nolakoa den ikusteko eta zuaitzik eta osasuntzuenean edo sortzen dira etxola guztiak. Guztira 10 etxola ditugu, altuera ezberdinetakoak dira, 7 eta 17 metro arteko altueran daude, eta bakoitzak bere berezitasunak ditu. Batzuetan eskailera vertikalak izaten dira. Beste batzuetan eskailerak enborra inguratzen dau. Orduan, etxola bakoitzera igotzea esperientzia berezi bat da. Eta orain, nahi baduzue, gure etxola berezia hau erakustera joango gara. Suite O etxola oso berezia da, alde batetik bere tamainagatik, urkorrontea dauko, dutxa, baina batez ere biztak. Etxola honetatik hanboto ikusten da, gure inguruko mendiak eta basoak ikusten dira, Otxandio herria ere, orduan eguraldi polita eta egun senti eder batetaz gozatzeko aukera dago etxola honetatik. Etxola borobila da, ohea, konketa ere, dutxa ere, dauko borobiltasunaren inguruko magia apurtxo bat. Gastronomiari dagokionez, etxola guztien prezioaren barne gosaria egoten da. Gosariak bertako produktuekin osatutako hotzarak izaten dira. Gosari horiek etxola guztiek daukaten soka batetik zintzilikatzen ditugu goizero. Horrela, magia punto bat sortzen da bezeroa esnatzerakoan eta bertatik begiratzean bere hotzara igo eta gozaltzen duelako bere gelan lasai-lasai. Gosariaz gain, afaria ere eskaintzen dugu. Afariak ere, bertako produktuekin egindako afari gozoak izaten dira. Baita ere, kaba eta bonboiak ere badaude beste aukeren artean. Etxoletan lo egiteaz gain, bestelako zerbitzuak ere eskaintzen dugu, esperientzia borobila izateko. Adibidez, spa ekologikoa daukagu, bainontzi beroa eta sauna finlandesarekin, badaukagu ere masaje kutxa erosteko aukera, apurtxo bat toke erromantikoa edo mateko estantziari. Eta horretaz gain, inguruan paseatzeko gomendioak ere ematen ditugu. Oraingo honetan, lasai etxolara etorri gara. Lasai etxola hau pixkat modernoagoa da dekorazio aldetik eta eraikina dalata. Berez, material jasangarrize eraikita dago, tratatu gabeko egurra, badauko bainera bat gela erdian, ohe oso erosoa, argindarra, urkorrontea, komuna lehorra da beste etxola guztietan moduan. Horrela, ekologiari eta jasangarritasunari keinu bat egiten dotzagu proiektu guztiak egiten dotzan bezala. Lasai etxola hau, 2 pertsonendako eraikita dago eta ohe oso eroso eta handi bat daukagelan. Eta bere izenak esaten dauen bezala, lasai etxola honek daukon oso gauza polit bat transmititzen dauen lasaitasune da. Basoa zinguratuta gaude eta nola ez, bere ikuspegiak zoragarriak dira.
Altuerak gustoko ez dituenentzako badaukogu beste aukera bat ere, ijito gurdiak. Hauek oso koloretsuak eta politek die. Guztira 4 ijito gurdi daukoguz eta gehienez 4 pertsonendako eginak dauz. Eta honek eskaintzen dauen aukera da, inguru giroaz gozatzea, gure basoetatik paseatzea, eta harrerako baserriaren ondoan egonik, eskaintzen duguzan zerbitzuetaz hurbiltasunean gozatzea. Bueno, Joseba, hementxe gelditzen az ni. Normalean hau ez dugu egiten, baina gaur gozari zoragarri honetaz gozatzeko aukera izango dut etxolan. Espero dut kontatutako guztia asko gustatu izatea. Hemen itxaroten zaitugu Zuhaitz etxeetan. Laizzer arte! Ai, ama, ziortza, ze leku paregabia, gaina ni ondako naiz, eta gila esan eharra da, Oso txukuna, gaina baso erdi-erdian, eta goxatzeko, ezin hobia. Eta gaur bezalako egun baten, guaitik eta hobia. Bueno, lagunak, goxatu, eta gugurian jarraituko dugu. Hemen deuna da, dakau, txokolate txurilla, eta manteka pixkat. Eta guen, kolorante sartuko jot, gorri puntxo emateko. Eta hemen dakauna, txokolate beltza, indeuna da agurtu, eta temperatu, guen, gogortzeko. Inbiar deuna da hemen, baitu, hau egiteko garaian, lagunduko jasu hauekin, bale? Janire? Bai. Puntxatik helduko zu, sartuko zu bildurri gabe, eta gero, arrastaka emateko, eze emateko hemen, golpe batzuk emango izkiozu gola, epa, golpetxo batzuk, sobera juteko, soberan dakana. Eta ikutzen nahi basea, erresago jutea, txintxilika ibiltzen basea baino. Zatikan, heldu ite jo behikoak. Eta gero, hola dakaunian, hemen, jarri deu, film pixkat, gainen jartzeko. Eta gero, amaitzeko, ingo diona da, behitu hemen txikillo, handillo, hau, zuna esun bezala. Behitu, ni txikillo politu iritzei dago baino, hartzen dugu bihotz hau, txikillo horrela, hemen puntxan sartzen dugu horrela, eta gura horrengo marrubina, prest dakao. Eta hola itizuzu gainontzekoak, eta nik inbiar ditut, Filipino beresi hauek. Inberretena da horrena kolorante bota bertara, hau gorritu, eta hau gorri jadakaunian, ingotena da, igual, batutan ez bada oso ondo txukuntzen, birringailua sartze jot, golpe txiki bat emate jot, urrumitu dana juteko, bale? Bale, hau listo dakau, eta inbiar detena da, uzgailua jun, eta atera, izosten dazkaten piezak. Aber ondo ostu zaizkigun, ondo iteko lana. Garrantzitsua da, ondo hotzak egotia, oso hotzak egotia, ondo ikuteko historia. Eta hemen berdina indeu, debai geruza jarri jau plastikona, bertan ibiltzeko. Bueno, nola zoaz? Oso txukun, Oso txukun. Bale, hemen birringailua sartuko jot, Segundu baten golpe bat emango jot, dana finago gelditzeko. Hau hemen txe, oso ondo, bagoaz txirrekin txarraka. Bueno, Janire, eta zuk, noiz gozatzen dezu gehiena? Ja holtza gainen zaudenian taldeakin atzian, edo komposatzen zaudenian, edo noiz gozatzen dezu gehien? Nik uste, momentu bakoitzak daukala bere xarma. Ieda etxen komposatzen, berezik igual kanta bat bukatuta ikusten dezunean, ero momentu horrek hartzen dola, zentzu berezi bat. Baina esango zu batzutan, jode, mekatxiz la mar. Guain hau inberdeta, guain beti inberdeta, ez dakit, kontzertura, jonbiardet, baten batekin mango izu pixka. Egunen erabera, baina, perezare komposatek askotan gauzak ez zienen ateatzen ere emate dizu. Kontzertutan bereziki gozatzen dut, hainbeste denbora pasadezu azkenen kanta horiek iten gero jendeak inpartekatzeak, eta gero kontzertutan gertatzen diala gauza bereziak, kantak ere jendeantzako badutelako, alako, ez dakit, sentitzen duzu konexio hori. Eta zu gertatzen azkenean igual zu hainbeste denbora, zuaz komposatzen hainbeste denbora, igual plazaratzeko hainbeste denbora, eta danontzako berrila eta zuetzako ja ez da hain berrila. Ibazatzen da, nik uste bereziki disko bat igual grabatu bezunen, eta iritzen daren momentu ateratzeko, ni bintzat bai ematen dutela tarte pixkat. Ez dela garazkenen, enbestali zentzu dintuzu kanta horiegia, nekatuz diara zure bai, eta gero diskoan kaleratzearez gozatu nahi dezu. Eta igual, hainbeste demora pasadezu estudioan grabatzen, 10.000 aldiz ezak izen bat, toma. Hori baino lehen ere kanta horiek prestatzen, ja izan dela momentu bat zure nekatze zehala pixkat eta behar dezula espazio ere kanta horiekiko. Eta nik ematen diotolako pausa moduko bat, hori gozatzeko pixka gero ateratzen daren diskoa. Eta, ez dakit, eukiko zuen plazan bat esatezuna, gustatuko zizaiten hemen noiz jotzia, oseo zeitia, ez dakit, esatezuna badaude beti abeslarientzako plaza bereziak, ez da? Ez dakit, nik nahi zolako, ez dakit, nahi leku txikitan bereziki, adiez, niretzako igual oinarteko kontzertu bereziena nire txeko plazan emandakoa izan zan, ez? Hansekula, auzo txiki baten bizi nahi zela altzagaraten, eta hansekula ez ziala kontzertukin, eta niretzako lehenengo kontzertua nire auzoan indana eta nikan plazan jotzean niretzako sobrezia izan zan, ez? Eta ez dakitela askoz gehiago behar deten. Eta nun baiten esaten zuna gustatuko izaiten, tak, hemen jotzia,
Edo beste leku honetan, ez dakit. Baina, donosti nahi ez ni pare bat alizonez Victoria Eugenian, eta bairu itzez eta ez leku oso dotorea, oso elegantea. Eta, bueno, ez dakit iritsiko da inoiz, baina, bueno, haizu. Horako lekuetan jotzeak beti dauka baita ere. Zoze berezila, ez da? Oida, bai. Bueno, hemen nahi naiz ni, pixkakillo utzi beharru nostutzen goiko hoi, baina, bueno, ateako ditugu, lasai. Bestela gaur egun etorriko zaigu, eta ez dugu ekiko prest. Orduan hemen jungo gara pixkanaka danak ateatzen, eta hemen jartzen, eta gero ateako ditugu. Zea, plateran nia txugun. Goxuak egon berdu hauek, praliniak inda beste ganaz txuri horrekin, oso goxok. Eta zure marrubike bai, ez diatzian gelduko, Listo? Listo. Ba, benetan, nahi desunian, hau listo dakau, marrubi horiek listo daude gero plateran jartzeko, ba, gitarra heldu, eta eman eurra, irrikitan gaudeta. Nimen jarraituko eta hauek hemen pasatzen, bale? Bueno, ze entzungo deu? Bueno, leheno komentatu dutela oraindik kantua, eta bueno, hori izan zen lehenengo kantatera genuna, single bezala publikatu genuen, eta ba, kanta iso joko, Ona. Zenbagarrena da, diskan? Diskan da, 3. kanta. 3. abestia. Bota, Janire, zure zei gaudeta. Zure parean duzun telebista itzalita zen, ingeradan ikusi duzu zure itzala itzaltzen, argia eta iluna dena berdina zen, eta beste behin isilik erori zinen, eta orain hemen isiune hau zaintzen, eta orain hemen isiune hau zaintzen, enuen jakin hobeto egiten, orain gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, orain gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, enuen jakin hobeto egiten, zuri kantatu nahi nizun, kontatzeko hauskortasuna hartu ninduela, denbora gehiegi zen, ta dena ez ezaguna zen, ta nigana itzuli nahi nuen, ta hortik atera nahi nuen, ta orain hemen isiune hau zaintzen, ta orain hemen isiune hau zaintzen. Enuen jakin hobeto egiten, orain gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, orain gogoan du nola utzi nintzen, nola utzi nintzen. Enuen jakin hobeto egiten, enuen jakin hobeto egiten. Hau paia nire, ze hotza goxua dakazun, Esker. eta ze abesti polita bota ezun, eta beritu elkarrekin indeun platera, ez dakit hainbestekoa dan, baina bueno, jate una goxatuko, bai, zure Seguro. abestia entzute unak goxatu duen bezala. Bueno, hemen txegarriko jo, hemen txe, holako xe bat,
eta hemen txedakazue gaurko trufatxuak, bagizue, batzuk donete bezala eta bestia marrubi barruan. Mila esker, Plazer bat, eta mila esker. zuei jarraitzeko zer jarri berdeu. Esan ez din Instagramen, sare sozialetan denetan gaude, hasi kibertzi izango dezu gure berri. Bakizue, ezin esan ezin. Zuekin, agur. Aio.